20. mendea hasitenetik, eta eman diren aldaketekin, gauza asko eta asko guk hartu ditzakegu ziri sartzea bezala, eta segura asko ez dira beti. Norbetek esan duenean, Tapiesena. Seguru nago Tapiesen burutik inoiz ez dala olako hori pasatu. Tapies beti okurritu ere zaio egiten txantxetan ari denik. Bera baina artista serioa gori, bere buruarekin, exigente gori gutxi daude. Gertatzen dara da, bere pobera parametro hietatik. Begiratzen ez baduzu, ikusten, berak egiten duen horik, pentsatu ezagozera, baina hau, joan da, zabartoki batera, eta hartu du, eta zeukana, jarri du, ez dakia. Tapiesek ez du horrela, inolaz ere funtzionatzen da, batez ere bere buruarekin oso exigentea da. Eta aldi berean, lan hori, hainbeste kostatu da, erabakiak hartzea, desente kostatu zain hori, norbaitek ikusten du, eta pentsatu ezak, adarra jotzen ari zen. Eta ez da justu personaje bat, edozin modutan agertzen dana, erakuste, bere burua leku guztietan agertzen gustatzen zain, ez da horako personaje bat. Baina eragin dezake horako errezio bat. Hori gertatu daiteke. Eta hori bezala, imaginatu gazte batekin, kolektibetan, estibil, itineranteak, segun eta nola, noski bai, ez posible da. Eta gero batez ere nik sospetxatzen dut, hau, botatzen dut lehen gora. 20. mendean, bide asko daude, batzuk ulergaitzak, batez ere jende gehiengo batentzat oso ulergaitzak, eta gero bestalde batetik oso errezak. Orduan, operazio bat erreza denean, oso erreza denean, nik egiten modu, botella bat hartu, eta botellaren gainean jartzen badut hau. Eta urdinaren inguruan, titulu bat jartzen baldin badiot, zuk esan dezakezu, bueno, baina operazio hori posible da, nik horren inguruan gurutze urdina. Urdin gurutzatua. Zergatik ez dut hori jarriko. Zuk esan dezakezu, baina hori gordezazu zure etxerako, eta zuen akutsi. Eta hor, segura asko, holako erreztasun asko dago edozinekutan kontatzeko eta erakusteko. Eta orduan hortik ziria sartzen aritzea, agarra jotzen aritzea, ez ulertzea, importantzi gutxiko gauzak edozinekotan erakustea hori ere posible da. Eta aldi berean, kakotxe artean, planteamendu oso demokratikoa da. Gure bizitza oso xumea da. Eta orduan gure xumetasun hori zergatik ez erakutsi artearen mitez ere. Zer gu dazkagun eguneroko gauza zer dira. Olako. Ez? Ez dira gauza epikoak, gauza handiak, eguneroko gauza oso txikia dira. Orduan zerbaitek zergatik ez du balioko txiki horiek ere modu txikian, modu xumean kontatzeko. Orduan ziria deitzen diogun hori izan daiteke eta seguro batzutan badala. Eta beti ez da egilearen ziri sartzea. Gero norbaitek hori kudeatu behar du, erakutsi behar du, eraman behar du, ordaindu behar du, medioetan agertu behar du. Hori momentu honetan Euskal Herrian hori periodikotan agertzen diren gauzetatik batzutan gu harritu eta ibiltzen gara. Izugarrizko erakusketa eder bat erakusgai eta agertzen dira periodikotan gauza oso arraroak. Norbaitek egiten dautu hori? Ez dakigu nork. Medio bat entzaba, baina hori askotan pasatzen zaigu. Ez dugula ulertzen. Orduan, ez ulertzeak esan edu, batzutan, berriaren kasuan segura asko, jende gutxi daukala, denbora gutxi, aukera gutxi leku guztietara joateko, orduan korreoz ez dakin hori mitartze, etortzen den informazioa erezagoa da, periodikoan sartzea beste gauza batzu lantzea baino, baina horrek bide egiten du olako ziriak ere agertzeko medioetan. Bai. Nik uste dut, Oteizari gertatu zaion artegintzan egindako bidea oso baliagarri, berak bilakaera hortan eskultura barne ustuz joan zenez, azkenean konturatu zen gero berak par horiek eta unitate horiek eta konkabak eta utxarekin egindako horiek uztartzera iritsi zenean konturatu zen eskulturaren barnean zegoen indar eragile nagusia utxa bera zela. Ez bakarrik eskultura fisikoki ustu zuelako, baizik eta utxa zela eskulturari barnetik zerion indarra,
Eta hori zela, hain zuzen ere, bizi energia bat. Eta orduan hortik elaboratzen du, gero garatzen du teoria hori, hutsa eraberian ez ere dela, baina eraberian baita ere dela betetasuna, energiaz beterik dagoen gune bat, ez? Hortik etorreko da, artegintzan kaja metafisikoena, eta oidena, eta nun hoietan abstrakzio bat eginez, garrantzizkoena ez dire fisikoki eraikitzen dituen paretak eta eskultura puskak, baizik eta barnean kontenituta gelditzen den espazio bat. Espazio hori delakoan, energia sortzaile, energia iturri. Hori nik uste teorikoki garatzen duen einean, hasten da baita ere herri kulturan gertatzen dena ikertzen, eta batez ere nik uste dut fokalizatzen du arrespiletan, Cromlech eta horietan, ikasiz garai batean 2000-4000 urte zer gertatzen zen, artzaingoaren garai haietan, neolitikoan, arriaroan, eta orduan arrespilari ematen dio ustegabeko interpretazio bat. Ordu arte, Barandiaranek eta horiek esaten zuten, ehortz lekuak zirela, eta berak hori gainditu nahian esaten du, ehortz lekuak baldima ziren ere, gehien bat zirela interpretazio estetiko, espiritual baten ondorioz eraikitako artefaktoak, artefakto estetikoak, estetiko-espiritualak. Eta nun harriak, arrespilaren, bakizue, harriak direla alineman horiek ez, horiek garrantzizkoak izaki, importantena ez dela hori, baizik eta barnean erdi kontenituta, baina aske utziz ere sortzen zen gunea, espazio, hutsa. Eta huts hori gainera, huts handiaren, kosmonikoa den hutsaren islada gisa hartzen zuela. Eta horrekin, bat-batean, jauzi kualitatibo bat ematen du, batzutan ere ematen du jauzi mortal horietako bat, ez? Eta interpretatzen du euskal zibilizazioak bere garaian gailur batera jo zuela, eta iritsi zela hutsaren, zerezaren eta beraz existentziarekiko kezka hori interpretatzera eta baita ere gauzatzera. Eta hori gauzatuta zegoela bai estetikoki arrespiletan, eta baita ere gero hori ez dut aipatu lehen, baina baita ere hori nabaitzen dela eta nabarmentzen dela adibidez dantzetan. Eta Urbeltzek lehenaldikoz orduan ez bezala, ze orduan bakarrik ziren ezpata dantzak eta horrezko batzuk eta bat-batean agertu zuenean beste plaza dantza mota batzuk agertu zituenean Baxanafarroko jauteriak eta soka dantzak eta biran inguruan egiten direnak eta bat-batean hori eszenatokian ikusita edo plaza batian ikusita herri baten erdigunean, plaza frontoia eta erdigune hortan, bihotz hortan, hori dantzatuz batzutan erlojuaren aldeko norabidean besteak kontrakoan, bat-batean ikusten du ideia bera, isladatuta dantzetan, itxiera. Hori kultura askotan gertatzen da, noski dantza ez da gure gauza pribatua, baina berak horri ematen dio balio erantsi bat, esan ez, baita kognitio hori, ezagutza hori edo, nolaz baita ere, naiz eta beste modu batez, islatzen dela baita dantzetan ere, eta dantzari bat-baten ematen dio zentzu kasik existenzial bat. Dantza horren bitartez gizarte osoa integratzen da, uztartzen da, trinkotzen da, denak eskutik lotuta. Eta horrek suposatzen duena da, berbada asmakizuna izan edo ez izan, edo zenbateraino den egia hori froga ezina denez, egiten duena da, ate bat zabaldu eta jorratzeko bide oparo bat eskaini oso akonplejatuta zegoen gizarte bati. Bere gauza gainera oso bigarren mailakotzat joak zituen gizarte bati. Oso galera zentzua oso barneratuta zeukan gizarte bati. Eta daten horrek kualitatiboki beste indar, beste eragin, beste enantzu bat ematen dio. Nik uste dut, aldortatikan, naiz ez izan oso zientifikoki frogatuta, frogatzeko modukoak, poetikoki, metafora direneinean ez dute frogaren beharrik. Hori ere ez dut esan, inori etzaio gogoratzen, etzaio otutzen ere, poesia bat zientifikoki aztertzea. Ze poesia bat ez da zientziaren bitartez aztertzen. Aztertzen da beste parametro batzuen bitartez, ez? Eta hizkuntzari buruz edo gauza hauei buruz Oteiza mintzo delarik, ez da zientziaren ikuspegitik aztertu behar, baizik eta poetikaren ikuspegitik. Eta hain zuzen poetikak ez aldu eskaini behar beti balizko hortzemuga berriak, ez aldu beste mundu bat eskaini behar. Hori da metafora sortzaile izatea, eta nik uste dut hortan Oteiza izan dela poeta handinetariko bat gure herrian.